Batzuetan ligatze kontuak ez dira errazak izaten, eta are zailagoa pailazoak duten piuroarekin saiatuzkero. Horrela ligatzea miraria litzateke. Medikuak esan dit eguzki hartu behar dudala. Eta gainera krema eman behar dut gorputzean. Bai. Nik badakit, nero ni bakarrik ematen. Nahi ez duzu? Bai, nahi dut, bai. Zuk asko zazo beto mongo didazu. Oi, mistira. Ze behartz egunak dituzun mistira. Ai, ze hartz egin azaren. Kili egiten didazu. Guste maten aldiz, pertsirri? Zer da, albirri eta txiribiton, zeiten duzu hemen? Ba, medikuak agindu diana, masaia ematen. Baina, mirri,